Azken batean politikak gainditzen du alderdi politikoen joko domestiko hori, eta politikak ematen du marko bat arazo guztiak zehatz-mehatz kokatzeko. Eta gure herriaren kasuan demostratzea oso erraza da. Menderatutako herri bat dela, menderatutako herriak beti dauzka arazo eta ezintasun handiak bere gauza guztiak normalizatzeko. Ez hizkuntza bakarrik. Eta marko horren barruan ja hasi nintzen idazten testuak. Nolabait espiritu politiko horrekin. Nik ezarri nuen marko hori ateratzen zen guztiz marko autonomikotik. Jendeak, gehienak eta prentsan idazten duten gehienek gauzak esplikatzen marko autonomiko bat erabiltzen dute. Hegemoniaren borroka famatori, PNV eta Ezkerra Abertzalea, hegemoniagatik borrokan direla, ez daki zer eta bar. Eta ni konturatzen nintzen, hemen etzegoela hegemoniarik, hegemonia bakarra Espainiak daukala, hemen hori dela hegemonia nagusia. Bestela ez da esplikatzen, alderdi espainolistak, Euskal Herrian daukaten ordezkapen txikia, boto aldetik, eta nola agintzen duten hainbeste. Dola gutxi ikusi ditugu, Irungo udaltzainaren kasua, non Euskara epaile batek esan zuen Euskara etzela ezinbesteko, udaltzain izateko Irunen. Beste kasua Laudion, epaileak esan zuen Euskara zaila zela eta etzela esegitu behar. Beti gabiltza lege atzerriko edo menderatzen gaituzten lege horien barruan Mandelak esaten zuen gauza bat, eta politikazia idatzi duten asko eta da indarrak sortzen duela legea, eta ez alderantziz, legeak ez du indarra sortzen. Zuk indarra daukazunean antolatzen duzu herri bat, eta herri horren ezaugarria dira lurralde zehatz bat edukitzea, populazioa edukitzea, hizkuntza propio bat edukitzeko zoria baldin badauka, eta gero herri hortako gehiengo batek herri izateko eta herri bereizia, independente izateko borondatea edukitzea. Orduan indar bat sortzen da, energia sozial horiek guztiak martxan jarrita, eta hor sartzen da estatu bat, edo estatua lortu bitartean bidea egingo duen gobernu provisional bat, adibidez, Irlandan ere hala zeukaten. Orduan, pixka bat gauza horiek osatzen dute, ni idazten eta ibiltzen izen markoa. Eta hori ateatzen da guztiz marko autonomikotik, eta hauteskundeak dauden ero, beti hauteskunde horien ilusiotan, irabazten dugun alkatetza hau, diputazio hau irabazten dugun, ez dakiz zer. Orduan, nik oso kritikoa naiz horrekin, sistema autonomikoarekin. Oso kritikoa naiz, herri honentzako gurutze bat eta galbide bat iruditzen zait. Eta beti egin dut aldarria hori gainditzeko. Hori gainditzeko, pentsamentua hedatu behar dela, mugimenduak sortu behar direla, eta bar.